Mai gainen dauzkazuen erronkei aurre egiteko beti defendatu izan duzu erakunde desberdinen arteko elkarlan hori, askotan gauza instituzionala, gauza protokolari hitz egiten dugunean, oso aldenduta, distantzia oso handiarekin ikusten ditugu justu belaunaldi berriekiko, zuen autokritikan hori sartzen da, kosta egiten zaizuela gazteenengana iristea zuen mezua txertatzeko? Nuke hori esango. Egia da, rol diferenteak eta erakundearekiko ikusten dugun batasuna horixe da, ez? Transmititu nahi duguna baita ere gizartean ere. Eta iruditzen zait oso importantea, batasun irudi hori eskaintzea gure gizarteari, eta baita ere gizartea atxikitzeko deialdi horretan nolabait beraiek interpelatuta sentitzea, ez? Hau ez da erakundek eta erakunde bakarrik eta konponduko duten gai bat, sarritan aipatzen dugu, hau denon beharra, arazoa konpontzeko denon artean egin beharko dugu.